ibiliko da. Azken batian hau, solasaldi ireki bat bezala planteatu nahi dugu, hala proposatzen Durangoko azokak. Eta, bueno, aurten egokitu zaigu, azkenengo unean, azkenengo orduen, aurtengo edizioari amaiera emotie. Kanpoan, ziklogenesia ibiliko da, eta gu hementxe goxo-goxo solasien. Eskerrik asko tortziagaitik, eta, bueno, gaur, kanpoko goitarauan edo zuen eskuko goitarauan irakurriko zenuten bezala, teen kulturaz, alegia gazte kulturaz solastuko gara, hemen gauden 5 emakumeok, eta zeuegaz batera. Osea, bai egile dela egungo mai ingurutan bezala, azkenengo ordu erdile, 7:00 8 bitarten, galderak, ekarpenak edo dena dela egiteko aukera izango duzuela, baina gure asmoa ere bada, edo zeinek edo zer komentatuz gero, esku altxata edo zerbait esan izan ez gero, solasaldi erdien anima zaitezela beldur barik, ez itxoin bukarain, bale? Bueno, hauek esan da, badugu hemen bostok erronka bat gaurko, erronkatxo txiki bat, jarri dugu geure burueri, bueno, izan ere, badia hainbat galdera, plantatuko ditugunak hauntxe, saietuko gara galdera horiei erantzuna emoten. Ados, egia da, badiala galdera potoluak, bapatian erantzuteko zailak. Orduen, saiatuko gara, solasaldian zier, ateatzen dien ideiek, jasotzen, eta baliteke solasaldia bukatzeakoan danon artien nolabaiteko definizio kolektibo bat eitia, bale? Gutxi gora bera dana konforme eoteko. Botako izkizuet, gaur, itzengo ditugun 3 galdera edo 3 galdera hori erantzuna ematen saiatuko garenak. Zein da nerabezaroan, ala gaztaroan, alegia teenager, gazte aro hortan, kulturarekin garatzen den harremana. Zer nolako harremana dute gaztiek eta kultura. Gazte eta kultura zer dan ere igual definitzen saiatu beharko gara ere, ez? Nahiko kontzeptu handia dialako, orokorrak. Baita, bada nerabentzako kultur sorkuntzarik Euskal Herrien, gaztetaz akorraten algarie gauzak, proiektuak martxan jartzeak orduen, eta bukatzeko ere, ondo legoke erantzutia honako, zeren arabera egiten da hizkuntzaren autua. Alegia, zerk usatzen ditu gaztiek eta zerk erakarri. Momenturen baten, kultura orokorren hitz egin da, baina hizkuntza bada kulturaren oinarria da dakigu bezala, ez? Orduen, saiatuko gara ikusten zerk erakartzen dituen gaztiek eta zerk usatzen dituen. Badia hemen, gazte paret bat hemen edo, adin mailaro jaisten dutenak, espero dugu eurek ekarpena egitea, azken batian hemen gaudenok, bueno, Josune izan ezik edo, gertuago dagoela nerabezarotik, badala garai bat, ez, utzitakoa. Azken batian, nerabezaroak ez zian, ez aur, ez heldu, garai zaila dela, badakigu danok, ez? Bueno, hasiko gara solasaldiarekin, eta aurkeztuko zaituztet, hemen nirekin batera dauden emakumeak. Ainhoa Ayerbe, ezagutuko duzuet, telebistan, ibilitakoa, baina gaur hemen, gurekin dago, Goazen telesaileko antzezleen zuzendari lanetan, dabilelako, gaztetxoen artean, sekulako arrakasta duen ETB telesaila, ETB ekoizten duen telesaila, bueno, ekoiztu ez, emititzen duena. Ainhoak gero esplikatuko digu gutxi gora bera, nola, zergatik, helburuz, nola funtzionatzen duen telesail honen tripek ez da. Baita ere, hemen... Barkatu? Atxaldeon. Hoi da, atxaldeon, hori ba. Hemen nire eskualdian ziortza honain dia, bera lanbidez, liburu zaina da, Jurretako liburutegiko arduraduna lanetan dabil, baina baita ere Galtzagorriko kidea da, ziortza, eta Galtzagorri, dakizuenez, aurre eta gazte literatura sustatu eta ezagutaraztea helburu dituen elkartea dugu. Atxaldeon, ziortza. Atxaldeon, bai. Bueno, hemen nire onduan, Jordana Akasuso, Euskara eta Teknologia Berriak oinarri dituen Azkue Fundazioko zuzendaria. Arrazion. Atxaldeon, besteak beste, Azkue Fundaziotik, Euskaren etxean, Sanizio Bilboko auzoan kokatzen den Euskaren etxean, banden lehia edo blogetan, lehiaketak edo mintzatu aplikazio edo bultzatu duzu, ez da? Aber, zuek zen nolako karpena egiten diguzen gaur atxalden, eta bukatzeko Josune Arakistain, aurpegi ezaguna ingo zaizue, azken aldian
aparra modun goraka duen untza musikataleko abeslaria dugu, baina baita ere, esan behar dago, Euskal Herriko trikitilari gazten txapelketaren irabazlea izan zala, 2 urtez jarraian, 2013 eta 2014an. Ez da, bueno, untza taldearekin batera, Japonian ibilizarete dura gutxi, hango errealidadia, hango gazteak ezagutzeko aukera izan duzue, kontatuko diguzu, ez da? Bai, atxaldeon. Atxaldeon, bueno, azteko, pixkat, abiatzeko eztabaida, zaila den ariketatxo bat egingo dugu, baina, bueno, danon artien, edo ZBP lagundu nahi izan ezkero, gonbiatuta zaudete. Titular bat edo definizio bat, edo hitz gutxitan, azaltzea eskatuko dizue bana-manan, edo, bueno, bata bestiari edo txanda pasa edo inez. Alegia, zertaz mintzo gara, gazte kulturaz mintzo garenien. Gazte kultura. Lehen esan dugu, zer da gazte? Zer da kultura? Nora animatzen da pixkat, buskatzea lehen da biziko hitzak esatea? Niretzat hori oso komplikatua da. Gazte esaten dugunean, nik uste hori dela askotan planteatzen dugun galdera bat. Zerbait sortu nahi dugunean, eta, bueno, sortuko dugu honen inguruan. Eta orduan, nori zuzendua dihoa, gazteek ere espazio bat behar dute. Eta badirudi gazteentzat zerbait sortu behar denean, beraientzat bakarrik sortu beharko litzakela. Eta uste dut, abia puntu bezala ez dakit oso egokia den. Iruditzen zaite, ez dakit, nik jan erabearoa aspaldi pasan nuen, eta ja pixkat ahaztuta nao. Baina, bueno, ehondu naizenen gaztekin lanian, eta urte asko zehon naiz, iruditzen zait gazte daukatela kapazitatea handia gauza asko ulertzeko, barneratzeko eta beraiek ere aportatzeko. Orduan, ez dakit, batetik, gazte kulturaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu gazteek egindako zerbait, ala gazteentzako egindako zerbait dan. Zer adibidez, guazenez hitz egiten dugunean, esaten diazunean, bueno, guazenez hitz egitera zatoz, ados. Baina zergatik natora guazenez hitz egitera gazteek parte hartzen dutelako bertan, ala gaztei zuzenduta dagoelako. Edo hori izan pretensioa, azkenean hori lortzen da, edo ez da lortzen. Orduan, hori da bat, eta bestea, pentsatzen dugunean, bale, gaztei zuzenduko dugun produktu bat egingo dugu. Eta zerbait berezi egin behar dugu haientzat. Bueno, batzutan bai, pentsatzen dut, haien interesak nolabait kubrituko dituzten gauzez hitz egin behar ote dugun, edo badira hainbat interes oraindik igual piztu ez zaizkienak, baina pizteko ere badaukagula ardura bat. Ez? Edo momentu honetan igual nagia daukate zerbait ez da hitz egiteko, eta nagia daukatelako ez diegu planteatu behar beraientzako ere produktu hori badala, ez da bakarrik beraientzat, igual bada beraientzat eta heldu ontzat. Ez da produktu bat bakarrik beraientzat pentsatu behar beti. Uste dut, animatu bertzaile beste gauza batzuk ere konsumitzera. Uste dut, bueno, esateako egia da, guazenengatik etorri naizela ona, baina duela gutxi beste gauza bat estrenatu dugu, Giltzadun etxea, antzeslan bat, eta iruditzen zait, ez dago pentsatua beraientzat. Badago beste abia puntu batetik sortutako produktu bada, ez? Beste zer, baina iruditzen zait, behin produktua ikusita, eta irakurren nuen egunean ere bai, pentsatu nuen, nerabek ikusi beharreko zerbait zala. Ez? Eta ez da bakarrik beraientzat, helduek ere ikusi beharreko zerbait dala, edo entzuteko zerbait. Ez? Orduan ez dakit benetan, pentsatu behar dugun beti, zerbait espezifiko haientzat bideratu behar dala, baizik eta igual saiatu behar gerala hurbiltzen haiek, gure gana beste gauza batzuk ere eskainiz. Ez da bakarrik zuentzat, da danontzat, baina zuentzat ere bai. Igual, mezu hori ere zabaldu behar dala iruditzen zaitez. Igual arlo guztietan ez da erreixa, ez dakit literaturan ere, bueno, literaturan ere gerta daiteke, ez? Baina ez dakit galdera beti ona dan bakarrik horrela bideratzea. Gazteentzako zerbait sortu behar dugu. Orduan badirudi zerbait mugatu egiten ditugu haiek, ez? Eta gainera, normalian, gazteentzako zerbait sortzeak orduen, konturatu beharko inateke, helduok gazteentzako Claro, gaina guk sortzen dugu, produktua diala. eta ez diegu galdetzen, zuk zer nahi dezu? Hori ba, Ez, bueno, hori gertatzen da askotan, ez? Zuek nola ikusten duzue literatura esparrutik, musika esparrutik,
zuek proiektuak eta sarean martxan jartzen dituzen esparrutik, gazteentzako proiektuak sortu behar dira, gazteek beraiek sortu beharko lituzkete, nola ikusten dituzue zuek adibidez? Aber, Josun, ez du gaztetxoen azala urartien? Bueno, nire kasua eta musika aldetik begiratuta, guk untzako CD-a atera genunean, ez genuen sortu publiko bati begira, ez genuen sortu gaztei begira, eta ez genuen sortu helduei begira. Esan nahi dut, sortu genuen, eta gero nik uste publikoak hautatu zula zer kontsumitu, ez, esan dana. Gaztetxoek asko entzute dute untza, baina helduek ere, eta beste edade askodako jendeek entzuten dute. Orduan, nik uste hor da hola gakoa, publikoak eta gazteek baiek hautatzia zer nahi duten entzun eta zer gustatzen zaien, ez? Eta gakoa da nik uste gazteak, gu gaztea izan da, gazteak askoz geixo fijatzen dira erreferente gehiago dituzte gaztiek. Osea, esan nahi, ni gaztea naiz fijatzen, nire erreferenteak ez dira 50 urteko musikariak edo 60 urtekoak, oso estremora junda. Ni 15 urteko nerabe bat banaiz, nire erreferentea izango da 20-30 urteko musikari bat. Gertuago ikusten detelako bere musika eta gertuago daudelako bi errealidadeak. Orduan, Benetan? Txafatuta utzina zu. Igual 50 oso gertu nagolako, ja. Baina ez, pentsatzen un gaztek ere beste gauza batzuk entzuten zituztela ere, bai. Ez bakarrik gazte, bestela bakarrik ikasten dezu zuen adin franjan daukazuen hori? Nik uste errexo entzuten dutela gaztiek, behin errealitatetik gertu dagoen... Edo gehiago daukate? Ez dakit. Errexago daukate, eskuragarriago daukate. Hori bai, eskuragarri dute, baina igual erreferente izatea gaztea, pertsona gaztea bat, errexago ikustet. Literaturen kasuen adibidez, idazle batek, ez da bai da irekia dago, nahi duzunean, komenta baltxau eta eten ingo dugu momentutxo bat, ez? Seguro, ideia pila bat aizaizkizuela buruti pasatzen, Baina, literaturan adibidez, idazle batek egile da, prozesua inoak planteatu bezala izaten dela. Heldu batek idazten du, gerora eskuartian gazte batek izango duen eleberri bat. Ze nolako erronka izaten ditu izan ditzake zuetzera idazlea? Baina idazle askorekin izango duzu, aurre eta gazte literaturarekin harreman dutenakin, da ze nolako erronka egin behar izaten diete aurre? Lehenengo eta behin, gazte baten premia eta interesak oso argi okin behar dauz, edo ezagutu gutxienez, ez da. Orduan, ni hainoakin oso adoz nago. Hori gazteentzako edo aurrentzako hor produktuak eta ekoizpenak sortzako horrek arrisku arte handi baduko. Da askotan infantilizatzera goaz. Ez da, orduan, nik uste dut, erronka izan behar dela guk zer eskaintzen diegu. Eta aukera, adibidez gu kultur bitartekari moduan, aukeraketan. Eta abaniko hori erakutsi egin behar digu, ezta? Erakus lehio izan behar gara. Orduan, guk irakurreak ahalduntzen goazen bitartean, eurek egingo dituzte, baina ez gaztaroan edo nera bezaroan, baizik eta asko zarinagotia irakurle kritiko izatera bultzatu behar dugu. Eta eurek apurka-apurka motxila hori, euren motxila hori, joango dira, interesetzen zaien gauza ez betetzen. Orduan, nera bezarora heltzen direnean, batzuk motxila hori eukingo dute beteta da beste batzuk ez. Hori da. Baina baita ere referenteen gaiaterata ere, nera bezarora iristen dienean, badia euskal ekoizpen batzuk, umei zuntakoak propio nera bezarora idazle batzuk, nera behentzako idazten dutenak, edo oso argi daukatenak, aur literatura izango dela, eta hori ondo dago. Hori nik ez dino txartu dago, hori oso ondo dago. Baina, arriskutsua da hori bakarrik kontsumitzea, hainoak esan dagoena musikan gertatu likena, ez da? Nire ustez arriskutsua da hori bakarrik kontsumitzea.
hori espazioak diseinatzerako orduan, eta oso kontutan auken bardan gauza bada, aur zaila goten da, herri biblioteketan eta goten basari aur zaila goten da, eta gero hortik nerabe zaila, edo zuzenean helduen zailera pasatzen dira orduan, oso interesgarria hor transizio espazio bat izatea nerabentzako, beti ere horren inguruan oso argi eduki behar duzu zer kokatu behar den. Hor joan behar da, nerabe gazte zaila, baina gero komikiak, euren intereseko beste literatur kontsumo hori edo koizpen hori edo hor egon behar da, komikiak, komikugunea, musika, zinema, elkar elikatzen direlako. Eta esatezu erreparatu behar zaila etengabe gazte aurren interesei. Nola detektatzen dituzue? Orokorrean, hau irekia da galdera. Bai zuek, azue fundaziotik martxan jarrezi dituzuen proiektutan ere, nola asmatu? Nola akorraten algara gaztiekaz? Galdetu egiten zagu, galdetzeko ze bide, ze kanal erabiltzen ditugu? Bueno, ni oso ados hemen esandakoaz, ez? Azkenean, baliabide teknologikoak batzuk dira eta horrek erabiltzen dituzte, bai gazteak eta bai helduak. Eta oso zaila izaten da muga hori finkatzea. Guk planteatzen ditugun proposamen ezberdin da, lehen aipatu duzu banden lehia, hori euskaraz abesten daben talde amaterrei zuzenduta dago. 9 urtez antolatu dugu lehiaketa hori, eta urtero aurkezten dira adin txikikoakaz osatutako taldeak. Eta ez hori bakarri, finalera ere iristen dira orduan, argi dago, ez? Adin tarte zabal bat, guk ez dugu jartzen mugarik, adin mugarik lehiaketan parte hartzeko, baina bai konturatzen gara adin txikikoak ere, eta gero sarritan esaten dut, ez dakit alan gazte heldua edo heldu gaztea, ze gaztaroa asko luzatzen ari da, ez? Adin tarte horretako beste hainbat jente dago. Orduan, nik uste dut, hemen esandakoa, beraientzat zerbait berezia pentsatzea, askotan pentsatzen ari garenak oso urruti gaude euren buruetatik. Eta imaginatu ere ez dugu egiten zer dagoen beraien buruetan. Baliabideak guztiontzat bardinak dira. Eta ez hori bakarrik, adibidez, mundu digitalean gamifikazio edo jolasarako joera hori dago, eta hori helduok kontsumitzen dugu. Orduan, non dago marka ez, non dago muga? Muga ez dago argi. Guk proposamenak botatzen ditugu eta hor ikusten ditugu erreakzioak. Eta errealitatea da, proposamenetara, adin nagusiak eta adin txikiak, adin txikikoak apuntatzen direla. 17 eta 19, ez da eta adin tarte berian. Beraz, muga lausua da, ez? Hori da. Azkenean izan daiteke interesa konpartitzea, ikuspuntu agian ezberdina da, baina interesa... Interesak oso zailak dira jakiten, eta oso bizirik daude. Leheno komentatu dugu ere kafeterian guk. Nire ustez, aldatzen doaz interesak, generazioak aldatzen diren moduan, danak oso antzekoak gera, baina aldi berean oso desberdinak gera. Eta dana oso azkar dijoa. Eta orduan, aukerak handiak dira, asko ditugu. Aukera asko daukagu danean, audiovisualean, zugarrizko aukera daukagu. Orduan, asmatzea, eurentzat zer dan espezifiko, askotan gauza jaiotzen dira eta ez dakizu asmatuko dezun, esaten zu, bale, hau nerabentzat, eta eta konsumitzen dute, esaten dugu gazte heldu horiek konsumitzen dute justu hori, eta ez nerabeek. Eta pentsatu dezuna haientza dana besteentza da. Oso, gauzak, uste, interesak ere oso aldakorrak direlako, eta gauzak asko sortzen ari direlako, batzuk ez ditugu ia asimilatzeko denborik, iruditzen zaite, batzuk ez ditugu asimilatzen, beste batzuk jaiotzen dira, arekin geratzen gera, beste batzuk hemen geratu dira, dana asko moitzen dabil, ordu nahikin asmatzea, niretzat ez da erresa. Dena den, ezin dut utzi esan dezuna horrela, barkatu. Ja, guazenekin etorri naiz, ez da? Guazenen daude kantu pila bat ez dienak gaur egungoak. Eta engantzatuta daude. Aldapan gora dago, gaur egungo da eta engantzatuta daude.
baina aurreko goazenetan, jo, eske, kantu pilo bat daude, bai, lauteiatu egon zan, eta lauteiatu izan da, eta nire umek 6 urte dauzke, eta pentsatzen du lauteiatu gaur honeko kantua dala. Eta da, lauteiatukina, tope. Eta ez da gaur egungo kantua. Ja, baina Orduan esan nahi, hori dute. referentea da zer da, taldea edo ze momentutan Diferentea da. ikusi duten. Ez, beraiek noiz jasotzen duten eta nondik jasotzen duten. Egia da, Gazte baten gazte baten ahotik, baina Claro. kantua ez da gaur egungoa. Ja. Gazte baten ahotik jaso dute, orduan nondik jasotzen duten edo zer jasotzen duten. Erakutsi nahi zuet, argazki bat egunotan, posible duzu pantalla jarri, Ikorkotxe argazkilariak egunotan Durangoko azokan onda baita ere, ganera bere liburu aurkezten Paotxa, izeneko libura, gomendagarria. Ondino azken erosketak iteko gara izabiltzetalako. Beitu ba, duela pare bat 3 egun Ikorkotxeek sare sozialetan argazki hau publikatu zuen. Ikusten duzuenez, ondo ikusten duzu edanok, ez? Gazte bat, ez dakit, ze adin izan dezake mutil horre 9 bat urte, 10 bat urte, dago bizkarra ematen fisikoki, bizkarra erakusleio baten kontra du. Eta erakusleio horren bestaldian, literatura, liburuak eta zea badia, ez? Bere eskutan ordea, sumatzen dugu, dispositibo mugikor bat duela. Eta hortan dago murgilduta horrei begira, ez? Honek pista bat ematen digu nola baita ontxe zuek hitz egiten nahi zinetenaz, interesak, ze interesatzai, igual baliteke, egia da, hau instantanea badala. Baliteke handik 2 minutura, altxa izan da, eta jutia, eta liburu bat erostea gurasoagaz. Baina egile da, instantanea hori gertatu dala, gertatzen dala, zuen realidadean gertatzen da. Ez dakit, baita ere hau bota nahi zue, zuek bauzkazue seme alabak adinontakuak, ez dakit, zu adibidez, zu gaztetxua zara, ez? Zu, iazakit, mugikorrarekin gehiago biltzen zaran, liburua esku artean, ohitura eta hori nola nahi bazu zerbait, komentatuko dugu gero, da baina lasai. Zuek hau ikusterakoan ze ikusten duzu argazki hontan? Objetiboki deskribatu Jartzen duzu duguna. Nik, Nik baina egunerokoa ikusten dut hor. Gure eguneroko realitatea horrela da, bai. Baina egunerokoa, ez dira umek Eguneroko. gugea, ez dira umek, ez gu gauden gantxauta egun guztin mugikor batera. Zu badakizu zenbat baliabide dauzkan olako traste txiki batek? Ez hor daude liburu pilo bat. Hemen egin behar du esfortzoa, sartu behar du dendara, dirua atera behar du, bere paga baldin bada, ez dakizu zen mina, gurea baldin bada guri, Claro. mina, ez, dirua, kartera ateratzea, mina mateu. Bale, hor, dispositibo txiki hortan, badoa, Google, YouTube, eta nahi duna ikusten du, eta gainera oso dinamikoa da. Honek lotzen du, nik galetu nahi nizuen urrengo, planteatu nizuen urrengo kuestioekin. Nahiko nuke guazen aztertzea, ze nolako edukiak kontsumitzen dituzten gaztiek. Nolako badia, iraupen aldetik. Bapatekotasunei helduko diogu. Ze gai gustatzen zaizkie. Eta guk esaten duguna berregia ote dan. Esango duzu, zuzenduko gaituzu, bale? Ze noiz kontsumitzen du, ze momentutan, ez? Klasien, ze hizkuntzatan kontsumitzen dituzte? Galdera asko dira. Zuen ustez? Hori ere ez da erresa. Ez dira, eske gazte danak eske Gai gara igualak. ariketa Eta potentea. bakoitzaren errealidadea oso desberdina da. Gazte batzuk esango dizute eurek bakarrik gazteleraz kontsumitzen dutela. Beste herri batea bazoa, ez da zatute, ez, nik euskeraz, eta beste askok esango dizute barkatu. Nik dana versión original. Ingles, frantzez, Finland, bai. ez? Eta ja bakoitzaren errealidad, eta gainera egia da. Guk ditugun gaztetxokin, guazenen horre ikusten duzu, oso gazte desberdinak dira, gaztinak egiten dira eta oso jatorri desberdina daukate. Eta segundu nondik datozen, eske asko igartzen da, ze konsumitzen duten oso desberdina da eta nola ere bai. Gero, politie da, elkartzen dira eta azkenen aurkitzen dute, zonalde bat amankomunean, nun eta danak ulertzen diren. Baina bakoitza bere aldeetik eta zer oso desberdina da. Zuek ziortza, errealidade hau, Hau egunerokoa da, bai. liburu zinguratuta Eta sofan, holan edo besaulkerosuetan, bakoitza bere pantailarekin, bai. Hau errealidadea da. Baina, bueno, normala bebada. Normala bebada gaur egun ekoizpen aldetik, izugarri ekoizten delako, eta eurek gu sentitzen garen moduan, galduta sentitzen direlako. Askotan nahi da beso zer, baina ez dakize zer behar da benbez. Orduan hor,
bitartekariok, hau da, irakur lagunok, zeregin handiz edukogu. Orduan, horretara joate azkenean errezena da. Zuk esan duzu oso dinamikoa da, eta dana dalakoa. Eta bomba bada. Orduan, badeko hor erronka politxe. Zer gertatzen da, bitartekariok atzeko guzti hori ez baldin badugu ezagutzen eta ez badakigu zelan erabili eta horrekin nola dinamizatu, beste areri horren kontra egiteko basteko zereginik. Orduan hori ezagutu behar dugu. Eta aur hori txikitatik ez bagara horren irakurlagun izan, bai familian, eskolan, herri biblioteketan, motxila hori utzik eukingo dago. Zuek bat induzu ez da, Jordana, arerio horrekin, ez? Gazte gehien kontsumitzen dutena ikusentzunezkoak dira. Dudabarik. Dudabarik. YouTube kontsumitzaile amorratuak dira, eta hori da beraien habitata, ez? Zein hizkuntzatan? Produktua dagoen hizkuntzatan. Hau da, beraiek ja, ez da gede muga hori, euskera ulertzen dabe, gaztelera dudik ez, eta ingelesa eskoletan maila handian lantzen denez, dagoen hizkuntzan kontsumituko dabe, ez da alde horretatik ez dabe mugarik. Interesatzen zaion produktua baldin badago, kontsumituko du, berdin izan da, zein hizkuntzatan dagoen. Zuek Japonian egon zarete, Josune, han euskeraz kantatuko zenuten, Tokion bertan. Japones, publiko japoniar baten aurrien. Hizkuntza askotan unibertsala ere izan daitekelako, musika bestiak beste, ez? Nola izan zen esperientzia hori? Ze ekarpenak garrituzue handik? Bisa esan hango kontzertutan gazteak etzian asko gehiago zen gaztarotikan heldura pasatako jendia. Nik honekin danakin esan nahi nuna zen, badala, nera bezaroa badala garai bat, nerabiak nahiko galduta, esan dezun bezala, hainbesteko ekoizpena dan, asko dakatela aukeratzeko, eta nahiko galduta edo, nik uste referenteak kanpoan bilatzea dituztela. Referente handiak inglesez, erderaz, aritzen dian erreferenteak. Eta gero horren arabera, hizkuntzan autua ere horren arabera egiten dela. Segun ze referente dazkazun horren arabera hautatuko ezuk nola kontsumituko ezun, erderaz entzungo dituzun musikak, euskeraz. Orduan, nik uste lan politia dagoela horren, erakusten erabe horiei Euskal Herrian badazkaula erreferente horiek, eta kanpuan, hainbeste kanpora behiratu beharrian, hemen badaudela, adibidez, rapa sortzautela kanpuan, hemen ere badaudela rapa sortzautenak, edo aktoreak bazakitze serietakoak fijatu beharrean, badaudela euskaldunak eta bizitza behien eguneroko bizitza euskera ziteutenak eta izan lehizkizenak behien erreferente. Gutxi gara, baita ere, gaztezulotik igarri dugun ondoretako bada, esaten den askotan entzuten den, eske gaztie pasiboak dira. Eske gaztie paso iten duten den, eta esketze interesatzen, bapateko gauza gustatzen zaizkie, momentun, eta listo. Nik gurasok edo inguruko eskintzen dietenari ez diotelat kasurik egiten. Horrekin bat egiten alduzue, edo benetan gaztiek sormenari eragiteko edo barrukoak astintzeko gogua badute, baina igual ez baliabide, ez dizkiegu profesionalok, eragileok, edontan lanian gabiltzanok, behar dituzten baliabideak eskaintzen. Entzuten alditugu gaztiek. Hori da beti esan dana. Nera itxai beti entzun nion ere bai. Nila txiki, oain dinera bez nitzala, ume nitzala. Entzuten nion nera itari, beraiek ja aztuta zutela, zertzan ume izatea, zertzan nerabe izatea. Beti generalizatu izan da. Ume hauek danak, umetatik danak. Eta nera itxa ume zanetik, lotxagabek. Beti, lotxagabek umek eta gaizki portatzienak, eta bera. Nerabek hori pasiboak diala, alperrak, gerorare bai gure alperrak izan du geha, lotxagabek umetan, eta gero heldutan beste
Eta guain esan iten deu. Ni itzait iruditzen zait gaztek leno, gaur eta gero, interesak izango dituztela. Ez dira gure interesak izango, igual ez dira guk nera beharoan genitun interesak. Igual beste batzuk izango dira, baina interesak dituztela, badituzte. Zalantzari gabe, bestela munduak ez duke hain azkar funtzionatuko. Hainbeste aldaketa ez dira ematen danak gure generazioan edo handiago egiten dituztelako. Gaztek parte hartzen dute evoluzioan. Horrek esan nahi du norbait mugitzen dela, ez? Edo bakar batek mugitzen du guztia. Ez, gazteko hoxe mugitzen diala eta interesak dituzte. Beste ritmo batean, beste era batera, seguro. Ulertzen ez dugun modu batera, ja gure ikuspuntutik igual, baina mugitzen dira. Batzuk alperrak dira, bai, eta gure garaien, eta beste garai batzutan bai. Eta ez, ni iruditzen zait gazte dia beti, izan du dia eta izango die. Eta interesak dituzte eta mugitzen dira eta gauza pilo bat lortzen dituzte. Nik lan egiten duten gaztekin, batzutan desesperatzen naiz, eta beste batzutan esaten dut, jo, magia daukate. Baina hola da. Eta hola behar du, iruditzen zait. Niri gazte mundua iruditzen zait zoragarria, eta kristonen biri emateate. Zuek ganea Josune, ibilizara bai, gazte txapelketa munduen. Hor, gazte zingurauta, nolabaiteko lehia, implikazioa be bai. Bai, bueno, ni bilin nintzen garean guk bazakaun interesa hortan eta buru belarri biltzen ginean hortan. Nik usete bai lana badagoela arlo nera bezaro hortan itxeko indikan interesa dudikan gabe badagoela nera biek badakate. Baina hori, lehen esan detena nik uste jotzautela gehiagik kanpo referenteta eta aztu hemen daudela, eta realitate honetan sortu behituztela musika, ez dakit. Bai, garai batean, gure garaien zea, baita ere asko zan, eta zuk lehen Jordana komentautakoarekin lotuta, implikazioari militantzia ere esaten zitzaion, ez? Nola baiteko, euskera zalako, inbiar dut, esfortzu txiki, haundi, norbera neurtutakoa, hau kontsumitzeko, proiektu honek aurrera egin dezan. Egungo gaztiek, ordea, ez dakit, hala izaten jarraitzen aldute. Obenetan, euren ikuspegia zabaldu inalda eta euskal kultura, euskalduna izatea gaitxik ez daukatea inbestelako implikazioa. Segurazki horre eurek, gaur gainera inigo Astizen artikulu interesgarri bat agertu da argian, berrian, horri buruz, nola naturaltasunez, gauzan danok hemen, euskal sorkuntzaren inguruan, baina, klaro, hori naturaltasun hori bai, ez bada ekinean egiten, kanpora joaten dugula, ez da? Orduan, gazteen kasuan, bukarri ikusten dugu, euskaraz baldin badago eskaintza, euskaraz kontsumituko dute, baina normalean euren interesak beti doaz oso bizkor, orduan, berandu heltzen da. Orduan, blue jeans irakurtzeko urtebete itzeron behar baduzu, agur, bai. Zuek nola egiten diozu horri etengabe moldaketa ze proiektuak urte batetik bestera zarkituak gehatzen dira. Eta egite da, gu gaztezulon be, kontuatu gala gaztarua gero eta luzeo eta gero eta zabalagoa da nadintartia, eta azkenian, paperezko aldizkari bat izatetik, azkenian ari garela dintarte diferente izunutako proiektua garatzen. Egungo gaztiek, zuk esan bezala, pagatik paperezko publikazio bat besapean amatiaz, arrotza egiten zaielako, orduen, mugikorrera, iritsi behar gara. Papela, 25 urteik gorako gazteentzako utziko dugu. Pentsamendu kritikoa daukaten gazteentzako, beste nolakotasunedun proiektuak. Zuek etengabe proiektu proposamen horietan, lehiaketa horietan, ze baliabide dauzkazuen? Zein da zuen estrategia ho? Eraginkorrak aldia estrategiek horieko? Guk gure lanaren zati handiena komunikaziora bideratua doa, ez? Eta horretarako, eskura ditugun baliabide guztiak erabiltzen ditugu, eta hortan, teknologia eta sare soziala bere biziko garrantzia daukate. Baina bai da egia, errealitate bat bizi duguna da, proiektu orokorrean, proiektuak ez ditugula ezagutzen. Hau da, hainbat proposamen daude, oso sakabanatuta daude, eta gizarteak orokorrean ez ditu guztiak ezagutzen. Orduan, badago guzti hori
ikusteko, ezagutarazteko eta alkarri jakiteko behar handi bat. Orduan gu horretan ere indar hartzen dugu, ez? Zelan, ez bakarrik guk garatzen duguna, bizita beste batzuk garatzen dituzten proiektuak ezagutarazten. Askotan ez da ez dagoela zerbait, ezagutzen ez dala baino. Ja. Orduan hor ere lan handia egin behar Nik dago. horre lotuta esan nahi nun, transmisioa oso importantea dela. Badaudela proiektuak zuek ez dituzuenak ezagutzen eta badaudela proiektuak sortzen nahi danak ez ditunak ezagutzen adibidez. Guntza sortu ginean, sortu genituen gure kantak, eta pentsatu genuen disko bat sortzea. Beak, karo, danak izen bezala diskoa sortzeko ordaindu behar dezut, grabatzeko ordaindu behar da. Eta badaude bekak, baina guri, etzakigun nun noa jun, nora heldu, ez genuen pentsau ere beka bat eskatzea, zitzaigun, otu ere ez da apuntatzea lehiaketa baten, diskoa ateratzeko. Zuek sortu nahi zenuten, dakitxo. Hori da. Eta bazkenian kontzertuak eman genitun, erromeriak jo genitun, eta hor lortutako diruakin lortu genuen diskoa grabatzen hastea. Eta orduan, nik hor ikusten dut transmisioa. Egon behar dela, ez dakit zeinen partetikan, egon behar dela diru inbertsio bat benetan gaztiek lortu alizateko benetan nahi dutena, eta gaztiekin dako zerbait bada eta nerabeekin dako zerbait bada gaztiek gehiago kontsumituko dute, hori argi dago. Lehen esadetena, erreferenten kontua, gazteak kontsumitza dutela, orduan, transmisioa eta jakitea... Eta nik uste dut hor, erreferenteak beste batzuk, sortzaileak eurek ezagutzea eure gazteak zuzenean ere, dela estrategia bat eurekin lan egiteko, ez da? Aldez aurretik dana gidatua izan danean, hor da, nera bezaroan da, hor apurketa hori sortzen danean, esperientzia vital horiek behar dituzunean, hemen, asokan, egoenean egozan moduen, tailer ezberdinetan parte hartzeko sorkuntza mundua, eta gure ohiko lana ere horti doaz, gazteekin lan egiteko estrategiak lantzen ditugunean, horti doaz, sortzaileekin, idazleekin, irudigileekin, poesiera gerturatu nahi badituzu, bide berriak jorratu, rapa eskaini, horti doaz. Esperientzia horiek ahalbideratu behar dituzu, eta gero, edo gustatuko, danentzako ez duzu lotuko publiko lan masiboa hau ez da ez da izango, inoiz ez da izango, baina gutxienez ezagutarazi, eta abanik horretan, gero norberak engo norberan autua. Bai, hemen danoi hautsa ematia zaila izaten da, ez? Eta, atzo orduantan mai inguru bat egon zan sare sozialen ingurun, hemen irudamatxotik eta lander egon zan, probatxoa youtuberra, Aiora Mujikabe, baita ere sare sozialen bidez zabaltzen, bere musika zabaltzen duten gorpuzgineko musikataldeko kide batek esan zigun atzo, musika begietatik kontsumitzen da. Musika begietatik entzuten dela alegia, ez? Hori komentatzen zigun atzo. Baina gero horren guztiekin zeharka nolabait ere hizkuntza dago, hizkuntza autua. Hori kontzientek egiten den gauze bat, alda. Eman da dago, Ainoak lehen esan bezala, hizkuntza autuan, euskaran aldekoa danien, testu inguru jakin batian, herri momentu edo ohitura jakin batzuengan ematen da, kontzienteki ala ez, noiz eta zergatik ematen da. Azken euskaren hizkuntza erabilaren azken datuek esaten dute, aurrek modu naturalian egiten badute euskeraz, ere, inkluso bai arlo akademikoa, baina hortik kanpo ere, klasetik irtetian euskeraz, bai gurasoekaz eta itxeko ohitura badutela ere, nera bezaruan, ohitura hori hautsi egiten da, apurtu egiten da, gaztelaniara, ingelesara jotzen dute, eta gerora ere, heldutasunien edo berriz igual kontzientia egiten dutela euskarekiko autu hori berriz. Igual berreskuratzen dira batzuk, o ez? Hori badago erreferentekin lotuta. Txikitan, Pirritx Borrotx, Irrien Laguna, Goazen orain, bestelakoak. Hor linboa dago, ez, adintarte bat. Nun, igual ez daukatela zerri heldu, arlo guztietan, literaturan igual horrek bai betetzen dula. Baina bestelako ikusentzunezko arlotan ez.
ez? Autu horren prozesua, nola ematen da, nola irudikatzen duzue gazte baten, erabe baten, hizkuntzan erabilaren autu hori? Hombre, nik uste dut, ezin dugula ekuaziotik atera lekuan lekuko errealitate soziolinguistikoa. Hori hor dago eta onartu behar dago. Baita, kontuan izan beharrekoa da, erreferentzi asko pertsona horrein presentzia eta garrantzia eta agian hor lan gehiago egin beharko da, ez nagusiontzat eta ez umentzat, bezik eta beste adintarte horrentzat pertsona erreferenteak bilatzen. Baina errealitate soziolinguistikoa hor dago. Guk adibidez, gure egoitza Euskararen etxea deitzen da, bertan dago Euskararen interpretazio zentro edo museoa, eta ikasturteko 4.000 bat gaztetxo etortzen dira bizita egitera gure eraikinera, ez? Atetik sartzen diren unean, badakizu zein realitate soziolinguistik datozen, ez? Badatoz, euskera zoren artean berbaz datozenak, eta badatoz, ez? Eta euren euskerazko jarduna irakaslearekin eta begiralearekin sortzen dena, eta beraien artean ez. Hori onartu beharra dago. Eta zuen autua, zuen esperientzia pertsonala zein izan da hizkuntzarekiko. Zein momentutan, porque badago jendie, nibidez, eremu erdaldunetik nator, naiz da elebiduna izan txikitatik, ama euskalduna, aitxe erdaldune. Neu konturatu nintzen euskalduna nintzala unibertsitaten. Nire adineko gaztiek eta klasetik kanpo euskeraz bizitzen jarraitzen zaudiela konturatu nintzen nien. Nire herrien, klasetik kanpo, arlo akademikotik kanpo, erdarara jotzen zalako, ez? Orduen, gazte horiek nik konturatu nintzen bezala unibertsitatien euskalduna nintzen bezala, eta hortik aurrera euskeraz bizitzeko aukera zoragarren nola ikusitxe eta poza hartu nun, eta zuek nola bizitzan duzu? Betianik euskeraz bizitzan zarie, momenturen baten kontzienteki nahi alduzue autu hori, nolako izan da zuen esperientzia pertsonala? Nerea izan da, naiz euskalduna bakarrik izan, ni elebiduna izan naiz beti, nire etxean ere nire aita euskalduna da, eta nire ama ez. Eta nire aitaren familia euskalduna da, eta nire amarena ez oso garbia izan da banaketa. Nire amaren familiarekin beti gaztelera zaritu nahi, eta nire amaren herrian ere bai, eta nire aitaren testu inguruan euskeraz. Hain banatuta dago, zen nire ama ere naparra da, bere herrian ez da euskara erabili. Eta gu juten ginean, gure familia zan euskalduna, zan bakarra. Orduan ja, eta niretzat Nafarroa Euskal Herria da, eta zan, eta hori zan hor oso banatuta dago, baina ja jun beharra nuken aurrea, baina eske auzoan bertan ere horrela zan eta da, berak esaten duena, gure realidadea, soziolinguistikoa, olakoxea da. Eta gu oso ondo moldatu gera, jakin dugu, ez? Zenekin euskeraz egin, zenekin ez. Eta hain errex egiten dugu hori, zein eta oso errexea da, azkenen, danok gazteleraz jakin eta badakigunez, errealidadea gazteleraz eraikitzea. Ez, azkenean, zu euskalduna zea, baina beste hiru ez badira, azkenean gure realidadea gaztelera sortzea erresa da, eta azkenean bakarrik geratzen baldin bagera maiz gazteleraz jarraitzen dugu. Konversazioa loaxe hasi da, jarraituko dugu gazteleraz. Eta gaztei bestela ere esigitzea, esigitzen diegu, eta guri esigitzen ziguten. Guri ikastolan jartzen zizkiguten gurutzeak gazteleraz egiten genuen bakoitzean. Gaur egun ez dakit egiten duten, baina guri jartzen zizkiguten, eta hainbat gurutzeren buruan, ez dakiz ez zigortzeon. Eta horrelakoak, baina zigorren aldekoa naiz. Ez zait iruditzen horrela hizkuntza bat maitatzen danik eta erabiltzen danik. Orduan, zer egin behar dan euskeraz bizitzeko eroso eta gure hizkuntza ere maitatzeko eta arekin bizitzeko gustora? Ez daukat garbi nik, Ze inposaketarena ez daukat garbi. Ze iruditzen zait askotan justo kontrakoa lortzen degula.
eta gazteekiko askotan retxazoa sortzen da. Perdona, pero si ya me entiendes. Ja, baina. Bai, Autua, bale, bueno, nik errespetatzen dut, nik ulertzen dizut, eta egin dezakezu. Borroka horretan sartu naiteke, edo ez da borroka, ez dakit zer, baina askotan nagia daukat eta ez dut egiten. Nik baditut iloba batzuk euskaraz ulertzen dutenak, zailtasun handia daukate egiteko. Eta etengabe euskaraz ari naiz eurekin. Beraiek ulertzen diate, ez naute derrigortzen gaztelera pasatzen, baina beraiek beti gazteleraz erantzuten diate. Beti erantzuten dute gazteleraz. Eta batzutan azkenean gazteleraz ertetzeit, eta konturatzeako tristura hartzen nire burukin. Baina azkenean ez dakit ondo ulertzen diaten kontzeptua euskaraz adierazten badiet, bakizu? Orduan nik ez dakit. Eta borde jarri eta erantzuia zu euskaraz, etengabe hori ere esatea, ez zait gustatzen. Nik ez dut ere egia da, beraiekin ez dute egiten, baina beste pertsona batzuk bai egiten dute, inposatzen dute. Ez, oye, háblame en castellano porque no te entiendo. Jo, pues no sé, me estás imponiendo tú hablar un idioma que igual no quiero ahora. Bueno, hauek ez dute egiten, baina ez dakit batzutan erortzen naiz. Eta beraiei ere inposatzea ez dakit. Niretzat hizkuntzaren asuntoa ez dakit nondik bideratu. Oso komplikatu egiten zait. Zuek, Jordana, Euskaren Etxea, seninazio, auzo erdaldun batian daukazuek kokatuta Bilbon. Bai, bueno, ja... Euskaren Etxean txe, oten da. Auzo lagunek, bizi lagunek nola bizi duten, nolako izan da zuen txertatze prozesu hori, o nola ikusten dute, arrotza, o esotiko? Bueno, eraikina aspaldikoa denez, eta beti, bere egunean falangearen etxea izan zen. Pentsa. Gero kasinoa, kasino edo, klub soziala edo dana dalakoa, gero elkarte ezberdinen leku, horran beti izan da, kultura edo bizitza sozialarekin lotutako zerbait. Oraindik auzokoak esaten dizute, gazteleraz gainera, los de la kultur. Los de la kultur, eta bueno. Orduan, nolabait auzoan bizi da, kulturaren gune bezala eta... Kulturetxe bat balitz. Bai, zentzu batean, asko, noizbait gertatzen zaigu jente atortzea ia euskara klasak ematen ditugun galdetzera, ez da hori realitatea, baina. Eta, orokorrean ondo. Alegintzen gara baita, iake bertan gauden, auzoari ere, edo auzoari irekita, euskarazko kulturekintza xume bat eskaintzea, beraiek ere aukera hori izan dezaten zegoen azkenean. Hiriburu handietan gertatzen dena da, askotan bizitza kulturalaren ardatza zentroan dago, eta badakigu Bilbo ez dela handia eta zentrora berehala iristen dela, baina periferiako auzoak daukate hori, zentroa urruti dago, eta orduan alegintzen gara, nolabaiteko eskaintza bat egiten, eta adibidez, Gabonetan oso estimatuak gara. Gabonetako umeentzako, euskarazko gauza. Gabonetan egiten ditugu umeentzako, bai kontu kontalari, zein antzerki txiki, txotxongile horrelako kontuak, eta ja nerabeentzat, edo pizkatxo bat zaharragoak direnentzat, robotika ikastaroak euskaraz, eta hori arrakasta handia du, beraien intereseko zerbait dalako, eta aurten, lehen aldiz, Bilboko Udalarekin elkarlanean, YouTuber izateko ikastaro bat antolatu dugu. Izen emate prozesua oso ondo doa, uste dugu produktuarekin asmatu dugula, eta ekimen honen helburua zein da, YouTube baldin bada gaztetxoak gehien kontsumitzen daben baliabidea edo edukia, euskeraz konsumitu ahal izateko, euskaraz sortzeko gaitasuna bultzatu eta sustatu eta indartu behar dugu, beraz. Erakutsiko diegu YouTuber izaten, baina euskaraz ia horrela lortzen dugu. Niri zeharka. Sortzen duten hori da. izatea. Zuk, Josune, ordea, pixkata esan du, hizkuntzaren autuaz, eta zuri arrotziten zaizu autu kontziente bat zezu, bizi izan zara beti euskaraz, ez da? Hoi da. Ingurun, etxien, kalien, klasien, herriko plazan,
Bai, nahi harraro egite zait erderaz izkintzaitia. Kostata da nahi zait, itzaldi bat erderaz ematea, imagina. Zait, normala da, bai, eguneroko bizitza euskeraz egiten baldin bai, ni konstiente naiz, erderaz naizela maneiatzen ondo. Ja, bueno, hola ulertzaitute bai, behaien eguneroko bizitza erderaz itxeuten jendia eta bereien etxean erderaz itxeutena eta eskolan euskeraz itxeuena, baina, klaro, gero ez dakate soltura itzaiteko behaien egunerokotasunean euskeraz, orduan, nik errealitate hori aldatzeko dakizeingo nuken eta oso zaila ikustet aldatzea. Baina, bueno, erdibidean dauden horiek etxean euskera utenak eta gero erdera pasatzen dianekin, hor bai ikuste lana inaldala. Eta, ze esan ez, adibidez, ni kontzertua amaitzean, jendea etorri izan da, Josune, argazki bat mesedez. Eta gero laguna esan, tu atras, no seke, orduan, zakit. Nerekin adibidez euskeraz, beti argazkia eskatzea bentsat, euskeraz etortzen dira. Orduan, euskeraz kantatzen detelako iten diate euskeraz niri eta gero berain artean erderaz. Hori izan laike pauso bat, zakit, animatzeko, berain erreferente ban ez da euskeraz kantatzen dut, errexo jungo ja euskerara nerabeak, ez? Eta bestalde batetik ikustete bai, nire kasuan, ni neraben izanean euntzala moda bat erderara salto iteko, naiz eta euskaldun izan, ezakit, euskera, ezakit, ez zuten moderno ikusten, ezakit, moda zan, edo guaiak zian erderaz hitzeiten zutelako, eta igual hori aldatu berda, zer gaitikan uste zuten behaiek guaiak ziala erderaz hitzeiten zutelako, zer da guai izate hori erderaz eta zer alde izan guai izatea euskeraz hitz egin da. Nik uste modernidade kontuak dirala eta oain eoteko kontua dela. Esan duen bezala inak, etengabe moitzen dijoa kultura eta oso importantia da momentuan eotea. Eta momentuan ez baldin bazaude arriskua dago beste hizkuntza batzuta salto iteko. Eta arriskua dago eta oso normala iruditzen zait. Galdera bat iregizuetu orokorrean, gure dauenak besua altxadezala. Zuetako zenbatek bizi izan duzue betidanik euskaraz. Autokontziente bat egin gabe, betidanik euskaraz. Zuetako zenbatek altxa eskue, betidanik. Euskaraz jaio, euskaraz txikitan, euskaraz etxien, euskaraz... Eta zuetako, bat bi, 3, 4, 5 bat, dozen erdi bat, hola. Eta zuetako zenbatek egin behar izan duzue kontzienteki autu bat, esanez, ni mendik aurrera euskaraz biziko naiz. Momenturen baten. Ze aukerak sortu dialako, ume txikiak izan dituzula eta animatu zaretelako euskaraz bizitzen, zenbatek, zuetako zenbatek, 6 altxatu dut eskue, han bat egin izan dula, 2 egin dute autu bat, gainontzekoen errealidadia zein da bestela. Batzutan, bueno, ez dakit, nire kasuan nik ez eta autorik egin bakarrik euskaraz biziko naizen autorik nik ez dut egin. Konstiente. Ez bakarrik, baina bai euskaraz arituko zara. Bizi naiz, hainbat tokietan bizi naiz euskaraz, eta beste toki batzuetan ez. Hala da elebitasun, Eta ez dakit, naiz eta euskaldun jendea ere egon, batzutan ez dut egiten, Eta nire hizkuntza, nire ama hizkuntza euskera da, eta ez dakit, edo behintzat, edo konstientea, zuk esan diazu, igual ez da konstientea, igual ez, egia da, nire umeekin, nire familia, nire intimidadean, nire familia txikian, guk euskeraz egiten dugu guztia. Ama dagoenean askotan ere bai, eta batzutan ez dugu lertzen, eta itzultzen diogu, edo ez, eta listo, jarraitzen dugu. Behitu, kasu horretan, gure etxea baino beti hola izan da. Nera makori ere errespetatu du, ze jakine baldin bazun galdetzezun, eta bestela berarekin baldin bazi joan asuntoa, orduan gaztelera zaitze ginen. Baina aita presente bazeon gure etxen beti euskeraz eginda. Baina gero beste testu inguru batzutan, hola, igual konstientea ez dela, baina nik ez dut uste egin detenik. Kontziente ez da. Eta inkontzienteki zenbatek egin duzue
talde baten, oixe, formula magiko hori, 5 hiztunez osatutako talde baten, horietako bat erdaldune, eta gainotzeko euskaldunek izan da, bapatian 5 erdaldun bilakatzen diala. Zuetako zenbatek bizi izan duzue egoera hori? Ni neuk, lehengokue, zadanok, ez? Matematiketan ez gara batzutan fini biltzen, baina hortan formula argi daukagu danok, ez? Ez dakit orduz anartzelan gabizen, ahi gara hemen ni horrojo barik etor nahi da zeuk esango zu, bai igual, tartetxoa daukagu ondintxo? Orduen, hasi geran, jarri dugu geure buruari erronka bat, gazte kultura zer dan, zer dan gazteentzako, gazteek egin da. Igual, zer iruditzen zaizue, idei zaparrada bat, botatzen hasten baldin bagara, kontzepturen bat, ideiaren bat, ze nolako ideiak, ze nolako elementu izan beharko lituzke definizio horrek. Hemen atea dien kontzeptuen bilduma bat eginez, nolabait. Zuek esan duzue, gazteentzako, igual ez dula zertan, ez? Ez zuka inoa komentatzen duzuna. Ez dala... Igual gauza batzuk bai, Zegia da, beraiek dituzte hainbat, seguruenik, igual nik ez ditudan. Karo, beraiek oraintikan ez dituzte bizitu, edo bai, gauza batzuk bizituko zituzten nik bizi ez ditudanak inoiz, karo, nik denbora gehiago izan dut bizi izateko, hainbat gauza beraiek ez dituzten bizituko, eta orduan, dituzte inkietude batzuk, oraindik, setu gabeak, eta igual, ez dakit, zeintzuk izan daitezke, baina esateako, iruitze zait, eta zuk esango jazu arrazoi daukaten ala ez, baina uste dut, maitasun gaiak hori oso unibertsalak direla. Dira, umeentzat, nerabentzat eta guretzat. Eta maitasuna oso gauza zabala da. Ez da bakarrik bi pertsonen arteko maitasuna, ez? Gauza asko hitz egin daitezke maitasunaren inguruan. Eta oso gai zabala da, mundu guztiere interesatzen zaiona dielako harreman interpertsonalak. Hori oso zabala da, danontza da. Eta uste nerabek horren inguruko kezka handik dauzkatela. Ointxe, ETBek egin du aukerak eta bat iruditzen zitena oso egokia dela gaztetxoentzat, Merli bada. Merli nik oso gutxi ikusi dut, baina ikusi nuen gazteleraz, ikusi nuen bikoiztua, eta orain Euskal Telebistan botako dute euskeraz oso eredu interesgarria iruditzen zait. Bat, nerabek parte hartzen dute, eta haien gauzetaz hitz egiten delako. Eta bi, beste mundua ere azaltzen dalako, helduen mundua ere azaltzen da. Helduek nola jasotzen duten nerabeen mundu hori, eta nerabek nola jasotzen duten, eta euren arteko harremanak, helduak eta nerabeak, nerabeen arteko harremanak eta helduen arteko harremanak. Hori oso interesgarria da, eta nerabeak horrekin zehatzeia, engantxatzen dira, eta hitz egiten dute oso gai unibertsaletaz. Orduan, igual, nerabei zuzendutako produktu bat, edo nahi baldin badugu zerbaitaz hitz egin, beraien elementu bat igual sartu beharko litzake. Gazte bat sartu behar da. Aunque sea, galderak egiteko. Ez? Besterik ez bada. Galderak egiteko gaztetxo bat sartu behar da. Baina ez zure iruditzen gaztiek hortako, usaimen berezia daukatela, erakundek, ohelduak, produktu baten atzien daudenien, Engantxatuta daude Merlirekin. Bueno, intzat goazeneko gaztetxoak engantxatuta daude horrekin. Eta, ez dakit oso gutxi ikusi dut, baina ikusi duten asko gustatu zait, eta gustatu zait, beraiek ere nolabait ezautzeko. Katalanak oso espabilatua dira. Eta zu zer diozu, Josune? Proiektu baten atzien, heldu batzuk daudenien gazteentzako gauzako gazteak erakarri nahian, definizio horraz, proposatzen dutenian proiektu bat, horren atzien erakunde bat publikoa, erakunde publikoa dagoenian, sumatzen duzuenian, zen nolako kutsua hartzen diozue? Zagit, esan horren inguruan. Zagit, igual gehiagi pentsatzen dela, buelta gehiagi ematen dela erakundeak sortu gazteei buruz, gazteentzat sortu nahi danataz, eta ez dutela benetan, zekit, zuzenak izan nahian, azten dela benetan gazteentzako, ez da nola esplikatu. Freskotasuna edo... Bai, freskotasun bat edo, bai, falta zaila zerbait, beti zerbait
iristeko... Kazuk lehen apatuzu, gerora, untzatalia eta diskoa grabaketa burua zenokaten momentuen, gerora diskurritu zenutela, bazeudela baikak, bazeudela laguntzak, bazeudela, baina zuek etzen iotela alako erreparatu, ez? Zuek sortzen, jarri zineten, taldian, eta egin, horren ondorioz lortu zenutela. Nik uste, gaztiak ebai autokonbentzitu behar diela eta autokonbentzitu arazi behar ditugula badiala gai berein gauzak sortzeko, talde bat sortzeko, nahi baldin badute aktore izateko gai diala, autokonbentzitu eta eman behar digu hori, indarra hori edo zahit... Osea, helduok eragileok edo erakundeok badugu hori babesteko nolabaiteko erantzukizuna? Nik uste dut baietz, baina hori ahalbideratu egin behar da, espazio hori zuk sortu behar duzu, gauzak pasatu behar dira beraientzako, baina zu gero desagertu egin behar zara. Hori da, hori konturatu barik, zuk hor utzi eta alde. Hor zaimena oso fina da, orduan zu desagertu egin behar zara. Adibidez Galtzagorritik, trailer eta booktuber hor dago apustu ez da, teknologia barriak eta irakurketa gazteekin. Eta emaitza onak eta politak ematen ari da, baina desagertu egin behar zara. Hor sortzaileekin dauz kontaktuan, eurek dira sortzaile, hori da bidea, eurek ahaldundu sortzaile izateko, eta zu desagertu egin behar zara. Eta eurek protagonista, euren arteko harremanak sortu behar direlako. Eurek eurentzako, kontsumo horrela izan behar da. Orduen igual finanziazioan, igual tresnak hor mai gainean utzi, talde, ez? Eta eurek egin dezatela horrekin, igual ez zertan bideratu galik eta gutxien bideratuta zuek hortan esperientzia bat zuen? Nik bai uste dut tamalez, erakundeek beldur izaten direla ez, askatasun espazio hori sortzera. Urratsak ematen ari dira, gara, hori dalako bidea, ez? Errealitatea da, gazteak eta gaztetxoak ideia piloa dituztela, implikatzen direla, elkartzen direla, sormen gaitasuna dutela, interesa dutenean informazioa bilatzen dutela, beraz, ez da, hor lehen gaiak baditugu gauzak egiteko. Behar da, inguru egokia sortzea, disko bat ekoiztu alizateko, edo aplikazio teknologiko bat egin alizateko, edo danadalako egiteko, ez? Eta, bai, arrazoia, ez? Zuk esan dozu moduan, sustatu, katalizatore lana egin, eta gero pausu bat atzera bota, antolatzeko gaitasuna badaukat, hori egunero demostratzen dute guk, gure proiektuetan, sarritan ditugun kolaboratzaile edo lankideak oso gazteak dira, gure ikuspuntutik. Ikasketak, unibertsitate ikasketak bukatu berri duten. Adibidez, orain aipatu duen youtuber ikastaro hori. Irakasleak izango dira ikus entzunezko fakultateko azkenengo ikasturtean dabizen ikasleak. Gaztetxoien adinetik gertuen daudenak eta berai daudelako. Hori zan, Josune komentatzen zuen, adinetik gertukoak erreferenti izantea erresa hoitan zaiela. Nire hau pixkatxo bat kezkagarri ere iruditzen zait. Hori oso ondo iruditzen zait. Baina galdu dugu pixka bat txamanen garrantzi hori, ez? Beti izan leinuko gizon zarrak, bazeukan jakituri bat, eta mundu guztiak entzun egiten zion. Gaur egun ze pasatzen da? Esperientziak eta gizon zarrak ez duka zer esanik gazteari ala. Igual ere erakutsi beharko zaie gazteei. Zarrek ere badaukaztela zer esan bat. Erakutsi beharko zaie. Egia da, gazteari gustatzaio gazte. Gazteari gustatzaio gazteakin eotea. Umeari umeekin eotea. Eta nahi gustatzen ere adin franjako batekin eotea. Hori garbi dago. Baina erakutsi beharko zaie bebai, aurrekitik egon dianek ere egin duten hori errespetatzen. Eta hori, iruditzen zait, asko galtzen nahi dala, eta horregatik, asko. Hori oso ondo dago. Nio bestea, ahaztu gabe. Segu ez gara emakume zarrak, hemen, baina... Ez, nun baina daude... nahi pena ondia emateit, benetan. Baina nun daude gazte. Ume bati, aitonaik geizkieran zuten, edo aitonak ezer jakingo espalu bezala barkadia, zu? Hombre, ja. Zura aitonak pasatu ditu, ez dakiz emat urte hemen, gauza asko daki, eta hola, etzaio erantzuten aitona eta entzu jozu. Kontatuko izula igual, milioi bat aldiz kontatu izun historia bera, ia zehoz ikastezun historia horretatik.
zehoze ikasteko izango deu ere haiengatik. Eta hori ere ustet erakutsin beharra dola, eta pixkat aztu ite zaigu. Gaur egun, zarrek iez dukete lekurik izarte hontan, eta izan beharko lukete, eta hori ere rebindikatu inberdet, nik hemen eta gaztekin. Ze igual bada ni ere ja banoa da, pixkanaka urbiltzen goaz horra, eta igual rebindikatu nahi etorreatik, ez dakit, baina iruditzen zait, toki bat ere merezi dutela, eskereno ematen zitzaien Gazte tokia. kultura Eta ere bai. esperientzia horiek Eta esperientzia galdu egia egiten da, dira. gure zaharrak ez daude horrekin. Ez daude egia da, eta hori kostatze zaie, lehengunen bidali zeaten bideo bat, kuinen kantu batekin, esaten ez, ama batek semia, jo, eske juten ze amakoitzeko, eske esplikatu jezu, baina izorratu zait berriro mobila. Bueno, egia da, horrekin ez dian moldatzen, baina beste inbeste gauzakin bai. Eta orduan, kezkatzea inbeste kulturan, eta kultura nola hortik dijoan asko bideratuta, haik kulturalki ere gauza asko erakusteko ere badaude. Eta haiei ere toki bat inin behartzaie, ez bakarrik gauza hauei. Eta jazta, gehioen noa esatea. Gu hemen berbetan gauzen bitan asko da. Hoxe, hemen askok sentitu gure identifikatua, baina nun daude gaztiek gu hemen solasien nahi garen bitartien? Nun daude? Hemen ja, referentzien diogo batzutan, ja. Nun daude gaztiek, nun daude gaztetxuak, orain atxaldeko 8 laurden gutxi izango dira. Azkeneko etxeko lanak Hori da, iten, 5 egun presaka. izan dituzte jaita ez dute demorik izan. Durangoko azokan, nun ikusi dituzue gaztiek? Parkau? Kamara aurrien? Zer egiten, parkatu? Selfieak egiten, ez? Ze narzisismo punto baten isla edo badute. Bai, baina badut. Kamara aurrien, eta kanpuen, barruen, eskutan, poltsatan liburuak, diskoak, ala mugikorrak, Bueno, mugikorretan eta tabletetan kontsumitzeko produktuak ere egin genituzke, Hau da, bai ba. papera bai, baina pantalla ere bai. Bai, Bai, bai. biak dira, Zalantzarik gabe. bai. Metroan egunero ikusten da jendea liburuekin eta Ibukak eta mugikorrarekin. mugikorrak, orduan. Da, kriston gaitasuna daukate gainera olako pantalla txikitxo baten igual berreun edo Gazteak direlako. iruren horreko liburu erakurtzeko. Oraindik Nagusio irakurtzen iberkoa dute. falta jako, ez da? Anartzek. Gertatuko dudan galdera, Venga. ea maizplainik ez dudan egiten. Kontua da, bueno, hemen, gogoetaren plazan 3 solasaldi izan ditugu azken hile honetan, da 3 mai inguru, eta ideia eta kezkasko errepikatzen ari dira. Eta, ez du luzatu nahi, beraz, hezkuntza eta transmisioaren paperaz zerbait esan dezakegu. Katixagera horrekoan egon zen esaten, ez? Gaztetxoek ez zutela irakurtzen edo dana dala. Ikastetxe eta joaten dira, haur eta gazte literatura idazten duen jendea, esaten du, izugarri nabaritzen dela aldea eskolan gelan ondo landu denean, eta benetan irakaslea landu denean, daman duenean, edo horrela besterik gabe ematen denean, gauza nola egiten diren, ez? Eta ikusentzunezko ereduak ere sortu behar, hizkuntza ez bada oztopo gazteentzako, eta edo nora joan behar badira, ikusentzunezko zirraragarriak sortu behar dira beraientzako, eta jakin behar dute ze sorkuntza dagoen hor, eta transmisioa hezkuntza eta hezkuntza horren papera, igual literaturan galdetzen dizu zuri zuzenean, baina... Ezinbestekoa. Irakasleek ere euren zereginen artean, irakurtzaletasuna transmititzeko gaitasun hori landu behar dute, eta irakurleak izan behar dira. Zuk zure seme-alabak irakurtzeko, zuk irakurtzen eman behar diezu, aurra zabelean dokasunetik, orduan hori ezinbestekoa da, eta askotan zerrendatik, zerrenda eta irakurri, eta nik ez dinot danako lan egiten da benik, ez gutxi hau, baina hori nabarmena da. Nabarmena da, gero irakurketa hori, oinarria non dago, gero ebaluaketan, plazerean, hezkuntza munduan, nun dago arrautza, nun dago txita horrez zein da, ez da erreza, baina hori nabarmena da irakasleak
familian egon bada, irakur laguntasun hori, eskolan egon bada, nabarmena da. Aurrengan, gazteengan, Galdetzen dut, zedeuket impresioa mugikorra niretzat soportea aldatu da. euskarria baino ez da. Baina gazte jendeak nahi du baita historiak norbait kontatzea eta historia kontatzea. Ez dakiz euskarritan, baina hor badago gogo bat guk eukiden dunan berdina. Mobilarekin hori bera egiten da. Ez diot. Eskukoa, telefona baino, beste dozer gauza. Bai. Baina bapatekotasun ematen dizu horrek, iraupenan aldetik bai aldatu diala kontsumoiturak, ez? Osea, gaur egun artikulo sakon bat irakurtzeko ematen 2 minutu baino ematen dugunok, ba, igual adin batetik gorakoa gara. Gaur egun 2 minutuko edukiak ekoizten dira barra-barra, atzo atea zen adibide, atzoko mainguruan playground, bezalako bideotan, hoiek aidia, ez? Hoi edia, hoi baino, 4 minutuko bideo, 5 minutuko bideo, 5 minutuko ikusentzunezko, eta gero zu baldintza bat proposatu duzu, importantia, hizkuntza oztopo ez bada. Eta igual urtetan ez da elgara ibili obsesionatu zorro zuzentasunekin, gramatikara zuzentasunekin, eta horrek igual, eta zergatik interesatzen zaio gauza eta zergatik ez, ba igual, hizkuntza honek, obesti batek, ez dielako euren beharrei erantzun, euren barrukok modu informal eta ez akademiko batien euren burua dirazteko. Baina ez, hor hizkuntza oztopoa ez bada. Eski hori ere nabarmena ba, ez? Epa. Zuentzako hizkuntza oztopoa da izan da, transmisio honetan Euskararen gatik esaten duzu? Bai. Uste dut izan dela. Bukoen kale egiten genunean, esateako, hasierako urteetan, hizkuntza oso puroa egin behartzan. Ez, euskerak izan behartzun superkorrektua. Uste dut hori ere jundala garatzen. Eta horrek ere beste ikuslego batzuk ere karri ditu. Ze hasiera batean, nera etxonak ikustezunen, baina hizkuntza da nahi diaok. Claro, berarentzat etzan naturala, etzan freskoa, Hori orduan, bueno, euskalduna zan, euskera zindako zeo zebazan, bueno, ikusin behar. Eta horretik ikusi dute askok. Euskera azalako, ez oso ondo jasotzen zutelako. Gero, horregonda ere evoluzio bat. Oso obsesionatuta egon geha horretan, uste dut. Oso ondo hitz egiteko horretan egon gera, eta batzutan ere, ikasten zuenarentzat hori ere etzan ona. Nola askatuko zan, akats gramatikalak egin behar baldin bazituen. Orduan, OBS horrek euskeraz osondo daki, eta orduan, eta nola egon gehan gainea, ez da hola esaten nola da, eta niko haindik batzutan iten dute, zuzendu, eta norbaiti zerbait esan nahi dunean, zuzendu egiten baldin bazaio hizkuntza eta ez komunikatu nahi duen hori, orduan ez zaude nik esan nahi deten horretan. Zuz bazaude nik nola esaten deten horretan. Orduan igual behitu ez dizut esango. Nahi nizun beste gauza bat esan, ez egoteko zu, polit esan dizuten edo ez dizuten esan. Eta horretan egon geha, Euskal Herrin, euskerarekin nolabait ere, zainduin behartzalako euskera eta zainduin behar dalako haindik, larri da olako. Baina horretan egon geha, ez zaude, Venga. Gure arazo esan, registro formal bat hartu genuela, formalegia, eta registro asko dagoela. Da, badara matzagu urte batzuk hori erabiltzen, eta eskerrak. Ez da txarto ondo, erregistro ezberdinak erabiltzien dago kakoa. Niretzat, Bai, Ulertzen da zer esan nahi dudan? bai, ulertzizut, baina horrek ez du gertukotasunik ematen. Bai. Ez, bueno, niretzat ez, eta iruditzen Ba, zait, erregistro kontua da. bai, baina ez baldin badezu zure... Bai, zuke, atzeko pertsona ipintzen badut hitz egiten, segurazko akatz askorik ez dut. Akatzak Zuk, ez? Nik ez dut esango. Eta nik, bai, uste dut ulertzen detela esan nahi dezun hori, baina nire iritzia baino ez da, baina iritzi zait, noski jarri behartzala eta ondo egin behartzan ETB jaiotzen danean,
Euskal Herriko telebista eta euskaldunontzat ondo euskera Etzan ondo, zaindu bat, eta etzan ondo, zan erregistro formalegia. Bale, Eta formalegia, egoera hoixe. askotarako ez zuela Baina balio. hortik, Hori zen. fikzio bat egitera, eta klaro, baldin bagaude hemen, aber nola bilduko ditugun, nola ekarriko ditugun gurera, gure fikziora, gure ikusentzunezko produktuetara, nola ekarriko ditugun gazteak, ematen baldin badiegu, registro formalegi hori, Hoxe, hori esango da. dute gazteek, a tomar por culo, en castellano me lo dan mejor. Ez. Claro. Ba, nik esan nahi dudana da, ez dagoela akatzetan. Akatzekin ez dugu erakarriko jentea. Ez. Erregistro ezberdinekin. Hori da. Erakarri behar dugu. Hori da. Hori esan nahi nuen bakarrik. Bai. Orain edozelan ez, Horretan ados ezer ez. nao. Baina nik uste dut erregistro, gazteentzako erregistro horiek erabiltzen bildur asko eukin dugula igual, formalismo hori eta Horretan asmatu behar puritanismo horretan denpora askotan. Orain ja, usartu inbar gara eta Claro, eta freskotasuna, auzi horrekin, haize berria eta- eskainik eta horrela bildur barik. etorriko dira, igual konsumitzera, bestela, jarraitzen baldin badegu hemen, Ba, harin joango dira, joaten dira moduan. jun egiten dira. Hori da. Nik ja aldin horretik, galderatxo bat nahi diot, neskatu horri. Aldin horretik, just harrapatu zaigu. Ditu, Baina ez du hogeita izan nahi hamar hobea. segundotan. Zu klasien iten duzun euskara, eta gero zeure lagunekaz klasetik kanpo iten duzun euskaran arteko diferentzia aldako zu. Bardin itezu irakasle bateaz, zein gero kuadrilako parkier irakasle eta helduak aurrien ez hauzela. Nungo aztea? Lasarteakoa. Lasartekoa eta euskera zitea? Arrasate, Ui, lasarten euskera zitea. Arrasate. Bai, Egiten da toki batzutan, eta ez guztitan. Orunzuk, klasien, zeuaia dan, enplande, nipala, eta lakoak erabiltzen dituzu? Ateatzen bazaizu momentun, bai. Eta horreta jotze dituzu erderara zuek. Alako berbakeraren bat asmatu itxen zuiek, zeun kuadrilan edo dinot, Aber, ZBP, asmatu edo sortu inaldan modu naturalen, euskaraz, erda jotzeko edo ingelesara, edo selfie eta horiek eta erabili barik. Ez da? Igual? Igual baina erregistro aldaketa erik ez du igarten berak. Igual hori da, zu komentatzen zenun hori. Genuen, komatxuen artean. Baina hori herriak beti jakin izan du ondo egiten, Lehen esan duzuzuk, ez da, zenbat ikasi behar dugun, ez da, gure aitona amonen gandik. Hori da ikasi behar geunkena. Zelan erabiltzen zuten, zelan esaten zuten, zazken baten hartzea baino ez dago. Eta ez hor kodigo, uniforme, bakarra, eta balio ez duena gauza askotarako, erregistroak Zerbait ezberdintzen asmatu behar ikasi zan, behar dugu. etzan, Baina euskara zuzena. Pionero izatea ez da gauza erresa. Ez, Eta oso Euskal zaila Herria da. ditza da, eta euskalki asko dago, eta nola baitin behar zan, zaila zan uste dute. Eta hankasartzeak egin behar dira ikasteko. Eta hankasartzeak igualik izango zian, baino bagoaz, poliki-poliki. Nik uste hor koska txiki bat dola, ez? 6 urtekoak bere gurasok zein zuten zezana handia dauka. Baina edade hortatik aurrea, auzokoak niretzat, uste auzokoa beti hobea da. Berdina, frantzesa, katalana, espainolan. Orduan hor burruka hortan, musikan, auzokoak inglesa entzuten baldin bau, ez hau entzun dut, eta gaur eurin hain errestasuna da, YouTube, o nola da, beste ze hori? Instagram o... Instagram olako zeakin ateatzea, baina erresa daukau, ja, minutu baten barrun badoki du zein dan. Eta gero joera hori ala da. Nik, oindala bi aste izketan jardu ginen da, zain, jo, eske trekiti kontuik etzeo, kontuik. Jo, trekiti elkartek zergatik ez dauzka trekiti kantu danak jarrita, danan eskugarri. Entzuteko, alegia, zabaldu hori, baina ez dago. Gauza hori da, orduan, Barkatu zer esan dizu ez dagoela? trekiti... Hementxe daukagu uneska Hori da. bat, gazte-gaztea. Baina, barkatu, baina horrek Euskal Herriko txapelketak irazi zituenean, etzan pirrit da porrotx jotzen jardun, Jarduntzun, lehengo zaharrak, aitonak,
laja landakanda, eta Bai, holako bai. jotako eta tapia jotako gauzak. Bai. Baina noiz, 86 aurreko txapelketak. Hor bada, Por alusiones. Bai, nik uste gaztek behiratzen diola aurrekoai. Bai. Baina aurrekoai behitze hortan, nola, etxekoa baldima da, ez dio kaso egiten. Ja, Hauzoko baldima ari heltzen dio, niretzat hor faktore hori dago. Horren euskarakin eta euskal tresnadanak egiteko alegin hori, ba horren eskura, erramintak eskura mamerdiak, engo, Nik uste, Eta alperrik ez da, Bai. Interesa baldin bago, alperrik inorrez da. Ez utzi mikrofonoa. Zeberak, igual komentaiko dago ez dutzu. a ber, nik uste, Ainoak esan duna lehen, zaindu behar deula gure maitita, mama eta hoiekin dakaun transmisioa eta nerabeire hori heldu behar zaiela. Horrekin oso ados nau, baina ez dut oso reala ikusten, egia esan da. Esan zagoz dagoen, eta nik nire mama batikan asko ikasten dut. Ambulantzi kanpoan daka guztailaz. Nik entzuten dut nire mamai, eta ni pentsaunet beste nerabe asko ere entzuten diotela, bera mama izesateuten. Baina nik uste kontua desberdina dela, eta nik laja eta landakan da, entzun izan ditut, eta bakizein dian, eta bakit historia. Baina nire referenteak ez dira lajatan landakan da. Nire referenteak zian, ni txapelketa garean abilenean, nire referenteak zian, oain dela, ni jotzen nuan, baina 2-3 urte lehenago txapelketan bertan eontzianak. Orduan, hortxe da hola naikeko, gazteetan, hortxe segituko ez, eta hortxe fijatzen dira. Eta zaindu behar da transmisioa, eta bai. Baina nerabeak erakartzeko ez dago gauza hobeik beste nerabe bat baino. Eta hori da realitatea naiz eta gustatu edo ez. Osea, eski ezakit. Ba. Bueno, hori da nire iritzia. Eta arrazoia ez. Nire iritzia. Eta euskeran kontua da, usteet urte askotan ibili izan gehala eta ibili izan diala garbizalekeri haundixian. Nik, unibertsiadean lan bat iten abilela eta akordatzen naiz, esan nion irakaslei, hau, zaki zeitzan, baina zan, euskera peto-petoa zan hitza, edo erderara urbiltzen zan hitza. Esan nion, balo beto izango hitz hori, euskalduna beti-betuko eta. Zuk hori normalian erabiltzen duzu, ez, jarri bestea. Gerturatu behar da... Erderakadara joera zuen hori, alegia. Hori da, euskera bai moldatu da, ez? Beste hizkuntzak moldatu dian bezala, euskera jakin behar du hortara moldatzen. Nik ez dut esango ezkerreko keinukaria erabilko, ez danok esaten dugu intermitentea, eta nik uste, hola itzen behar dela. Euskera moldatu da, baina nahi odet hitz egitea euskeraz eta intermitenteakin edo beste olako hitzekin, eta ez erderaz. Eta en plan, eta... Orduan keinukaria desagertuko da izegitik, ez? Desagertu behar da. Bai. Bara. Zango diegu kentzeko izegitik. Urgazlerik ez da hemen aretuan, ez? Euskatzinek urgazlerik. Nik beste anekdota bat esatarren, nire aitaren partetik, Bizkaiko zonalde batekoa naiz, aspaldi euskera galdu zanekoa. Eta, familia daukagu, eta nire lehenguzu-lehenguzinen seme alabak D ereduan eskolarizatuta da, eta beste, eta, bizitan joaten garenean, gu alegintzen gara, euskaraz hitz egiten, beraie, aukera izan dezaten, beste norbaiti entzuteko, ez? Eta, 12-13 urteko neskatotxoak azego nintzanean, eta zuk gukamagaz bizkaiera eziten dut, euskalki bat dakizu eta bai, eta guk nahiko genuke horrela hitz egitea, ez? Euskalki bat jakitea. Euskera jatorra. Jatorra. Beraik ez daukate aukera eskolan besterik euskaraz egiteko. Arlo akademikora bakarri mogatua. Ze guai izango litzateke, ez? Euskalki bat, eta zeuden biak gatibu entzuten, ordenadorean. YouTubeen. Euskalkia ikasi nahien. Gustora zeudelako eta dantzan eta beste.
Beitu eta gazte katibu entzuten. Katibu ez da egin gaztea, Bagatibu entzuten egon ziren, bai. Aurroren gurasoak, Katibu. aita heavy metal sale amorratua. Galderatxo bat dakagoan. Egon, mikrofona emango zuela. Ez, da, bakarrik esatea, hau gaztei buruz baldin bada, gazteak non daude? Ze hemen ikusten ari naiz... Hori da gure galdera, bai. Ez daude gazterik. Bueno, ni, vale, ni Zu gaztia, bai. Zenbat urte dituzu barkatu? Gutxi. Ez, baina egia da, mundu guztiak gaztei buruz hitz egiten ari garela, edo hitz egiten ari zaretela, eta hor bakarrik pertsona gazte bat dago. Eskerrik asko. Egia da. Gu eskera nerabeak, baina gazte bai, aizu barkatu. Bueno, barkatu, nera beak. Baina, egia da, nik uste dut, Galdera hori, alako gauzak egiterakoan, haiei esan bar zaiela, alako gauza bat egongo dela, haiek parte hartzeko. Eta zuk uste zu esan da ere, etorriko liratekela alegia ze. Igual, Bai, justo baina- sartu zara momentun, galdera hau bota dugu orokorren, da hemen, entzun da, kilker bat, nun daude gaztiek, da, hemen isiltasune, egon da, sekulakoa, ez, da, arrazoi osoz. Azken batien, zer da gazte kultura? Igara berrize, helduok Claro. gazten kulturaz hitz egiten, eta horri definizioa jarri nahian. Ez que hor, gazte kulturei, danok egiten duzu ezeo zer, baina ez zarete gazteek, egia esan da. Osa, nola dakizue... Bueno, Ja, aida, baina, nera bentsat, eta nola dakizue, azkenean, nola dakizue haiei ailegatzea. Ez bat duzue haiekin lan egiten. Lan egiten dugu gazteekin. Lan egiten dugu, bai. Ez, baina zarete... Gazteekin. Bai, baina nortzuk zarete zuek. Haien nagusiak, ez duzue... Barkatu ez, nire naiz haien Nagusiak nagusia, ez. nire naiz beraien lankide bat. Haiekin Lankide bat. egiten dut lan. Eta haiek esaten duten gauzak egiten dituzue? Proposamenak? Bai, Noski. bai. Bale, ez, galdera bat da. Nik Entzuten ditugu gazteen proposamenak. Entzuten eta dituzu. asko galdetzen diegu. Nik behintzat asko galdetzen diet. Ona etortzeko, de hecho, antzeslan bat montatzen ari ginen gazteekin, eta ikin egon nintzen solasean, ona etorri baino lehen. Baina, guazen, adibidez, Bai. zuk ez duzu gazteen produktu bat dela, edo nagusien Ez da- produktu bat gazteen txat. Nik hori ez desortzen, ni hor lan egiten dut. Baina Ez, ados bueno, nago, uste dut helduek sortu zuten zerbait dela, pentsatuz gaztentza zala eta atera zaigu umeentzako produktu bat. Baina nerabeek egiten dute lan. Eta nik nerabeekin egiten dut lan. Orduan hori gazte kultura Nerabeekin, nik ez litzake? dut umeekin lan egiten hor. Bai, Nik bai. hor egiten dut nerabeekin lan. Bai. Bale, baina zuk uste duzu haiei ailegatzen zaiela, nerabei? Ba, esaten dutena baino gehiago, ze askok esaten dute ezetz eta gero ez dakit zergatik, baino nerabe askok ezagutzen dituzte aktore guztiek, beraz, aktoreen izenak Baina eta... igual produktu Bai. bat montatu delako, igual. Ez, eta ikusten dutelako, ez, historia ere ezagutzen dute askok. Askok, nerabe askok, historia gertatzen dena ezagutzen dute. Egia da, uste dut, ikusten detenean nik ere produktu amaituta, ume gehiago ikusten dutela. Zea hontan, temporada hontan, bideratugoa dago helduagoentzat, baina egia da aldez aurretik umegok konsumitu dutenez, umeak engatxatu direla lehenago, baina egia da gaiak orain ez dut uste hain umeentzat direnik, baina beraiek konsumitzen dute, egia da. Bueno, ziklogenesia ja igaro indalakuan, pixka borobitzeko, ez zaitezte gehatu, etxeako, oza, bueno, bak, igual gara afarian, behitu esan duen honek, beste eura, ez dakizte honek arrazi du, zerbait komentatu nahi izan ezkeo, ideiaren bat, norbaita ausartzen bada, itzaliari hola borobiltzeko ekarpenen bat egin dezala ontxe, guazen danok etxea, 8 eta 5 diata, ez? Zure erlojuan ikusten dena. Eskerrik asko, gazte, beti gazte, ez gazte, eta gaztei hoiei, da bueno, jarraituko dugulakoan, hausnarketa hontan, eta eskerrik asko, berriz. Barkatu. Txe, bot, egon, mikrofonue.
Galdera bat. Denbora berdinean katalanak zela lortu dabe. Barkatu, denbora berean? Denbora berdinean katalanak zela lortu dabe, danak katalaneitzen, eren artean eta kanpokoei, eta guk ez. Hori linguista batek esango luke erderatik igual gertu dagoelako. Eta, venga, retorikoa da galdera, ala erantzun. Hori, ba, eskezu balio horrek. Una etorri, eta hemen Industrialo.0ko presentazioan, lauke lleven inglesez, beste dena erderaz. Lehen aipatu dugun formulan antzeko bat, ez? Fran kontemporanez, geupez. Bueno, baina zehaitik, nun da diferentzia, geuk zehaitik ez gendu nahitzen horretara. Arabitu, aretoko gaztetxuena badoakigu. Hori izango da gure arrobia, hori da gure esperantza. Bueno. Bai, bueno, mila esker, esan dakoa, da espero barrukoak apurbet eragin izana, astindu izana, eta hoxe, afal ordurako tema izatie geroko. Venga, eskerrik asko, bai. Arte.